Baloiaren atzetik doaz hogeita bi Jokaldi bikainak da hamaika opari Futbolaren munduan kontu zarugari Ez gara jardezagun bertain jokalari Zoropila, zoropila Ostiko talokazpilaz Kaixo denoi, hemen gara gaurkoan saio arrunt batekin ikusiko zenuten, edota behintzat ikusi ez baduzue, hasteko Josemari komentatuko diegu gure ikusentzulei azken astean egin genuen eta YouTubeko gure kanalera igo genuen blog hori ikustea, hortxe gomendioa, aipatu genuen ez, eta saiatuko gara pixkanaka Euskal Herriko zelai desberdinak ezagutzen joatea, ahal izan gero derbia bada hobe, ez? Giroa hobea izaten delako, baina gaurkoan gure estudio xume edo eta apal honetara itzuli gara, hobe esan da bakoitza bere etxean dago, baina gogoz, gaurkoan berriz ere saio bat gehiago grabatzeko, zurekin pixka bat solasaldi bat izateko, baina hasteko Josemari zer modu zaude? Arratsaldeon Josu, bai, ondo, egia da, 10 egun inguru pasa dira, azken saio egin genuenetik, azken saio pixka bat berezia, hor egin genuen, bideoblog antzeko hori, Baxen Nafarroan, egun zoragarri eragai genuen, Euskal Derbi polit bat ikusi, hango futbola pixka bat ezagutu, eta egia esan, horrelako gehiago egiteko goz, eta egia esan, oso pozik gelitu nintzen ni, egun hortan pasatakoarekin. Bai, egia esan, bideoan bertan eta aiei ere pertsonalki eskertu genien, izan zuten eskuzabaltasuna, baina esango nuke Euskal Herrian horrelako talde gutxi aurkituko ditugula, hain eskuzabalak eta hasiera batetik zeukaten guztia eskaini ziguten, goizean goiz joan ginen ara Ortzaizera, Baxen Nafarroara, derbi aurretik ere pixka bat eguna nola bizitzen zuten ikusteko, eta esan duzu moduan, ikaragarri ondo pasa genuen, eguraldia ere oso ona izan zen, eguzkitsua, nik aipatu behar dut, hainbeste ordu eguzkitan egon ondoren pixka bat erre ere egin nintzela, nork esango zidan, Baxen Nafarroara joan eta erre egingo nintzela, hemen Bartzelonan naiz erretzen, eta bai, baina esan bezala, partida aurretik eta partida ondorengo tarte horiek eta partida bera, ikaragarri politak izan ziren, nik asko gozatu nuen, eta, akaso etorkizun batean berriz ere elkartuko gara, Arranoekin, Ortzaizen edo eta norodaki, akaso Gipuzkoan, baina zerbait gehiago ere egingo dugu. Baina gaur esan duzu moduan, martxoak 11, itzuli gara gure saioetara, eta ez dakit, nik ez dut begiratu pertsonalki, Josemari, gaurko egunarekin pertsonaia famaturen bat edo jokalarinen bat jaio zen, ez dakitzuk begiratzeko astirik izan duzun? Ez dut ikusi gehiegi, ikusi dut, pixka bat aipatzekoa gaur bezalako egunez 78an Didier Drogba jaio zela. Jokari hundi izan dakoa, bai, Chelseako aurrelaria, Chelsea, Marseillako Olympique, Galatasaray, eta Eibarren ari den Ander Madariaga ere, gaurko egunez, 2002an Berankon jaio zen, Bizkaian, Eibar betik gora joan taldea, eta jokariak antzeko moduan, beraz, zorionak bideoi. Eta baita ere ikusi dut, pixka bat kuriosia ez, gaur dela, Iturgintzaren nazioarteko eguna. Egun garrantzitsua, beraz. Bai, esaten da ez, Iturginak orain ez daudela inbeste, eta benetan baloratzeko lana da. Lana, ze orain Iturgina izaten edo antzeko zeuzen ikustea lana soberan dagoela, beraz, hemen, Iturgin guzti ere bai zorionak, eta jarrai dezatela beraien lana egiten duten bezain ondo egiten. Aspaldiz diotela bati deitzen egia esan, baina hori ere hobeto, hori da etxeko tuberietan, arazorik ez daukatela. Bai, baina dei jasotzen ez dute, ofizioa ere desagertzen joango da, Josemari. Horrela, gauzak
zailak dira haientzat, baina, bueno, ofizioei buruz hitz egiten ari zalela, Jose Mari, gaurkoan aprobetxatu nahiko genuke, ba, beste ofizio oso, bueno, berezi eta askotan zaila aipatzeko, ez? Ofizio hau entrenatzaile lana litzateke. Esango nuke askotan ez dela behar bezala baloratzen edo eta bueno, talde dinamika batean gauzak ondo ateratzen ez direnean argi dago irtenbiderik errazena ba, entrenatzailea kaleratzea dela, ez dituzulako kaleratuko 20 eta 25 jokalari batera. Eta azkeneko asteetan, gure sare sozialetan ere aipatu izan dugu, ba, mugimendu asko izan ditugu Euskal Entrenatzailei dagokienez, eta ez soilik Euskal Entrenatzailei dagokienez, baizik eta baita Euskal taldei dagokienez, ez? Ondo baditzu pixka bat, bueno, orden kronologiko batean joango gara, atzetik aurrera. Mhm. Bat, oso ezaguna dugun entrenatzailea, Realean ibilitakoa, Oriotarra, Imanol Alguazil, Saudia Arabia aldera joan zen abentura berri batean, eta abentura honek gutxi iraundu, ez? Al-Shabaab taldean, ba, bueno, ez ditu emaitza bereziki onak lortu, eta azkeneko asteetan, ba, hor, erdipurdi zebilen, eta azkenean, ba, Arabia Saudiko taldeak kaleratzea erabaki du Imanol Alguazil. Beraz, hilabete gutxi, baina ziur aski poltsikoak beteta itzuli da hori baldera. Bai, espero ez genuena baino denbora gutxio pasaduen, egia da, bueno, realean oso lan oso on bat egitetik zetorren, Arabian ere piztu zuen interes hori, bueno, azkenean badakigu eskaintzak ekonomikoki Arabian olakoa diren, eta berak area joatera erabaki zuen, eta ba, talde naiz eta ez zioten talde hundienetako bat eman, ba, bueno, ba, talde uste dut printzipioz nahiko on bat eman ziotela, ba, Janik Carrasco bezala jogariakin, eta egia esan ez zuen asmatu oso puntu gutxi bat zeu batu ditu hasieratik, eta ba, azkenean, ba, orain urte berria hasi eta gutxira, ba, bera kaleratzea erabaki dute. Hori bai, potxikoak beteta, hori ziur, eta Euskal orain, ze nun ikusi dezakegun Imanol Lester, bai. Bai, ziur aski ez du gehiegi disfrutatu Arabia Saudiko esperientzia hori, baina, bueno, gamelu gainean ere ziur aski paseoren bat eman du Riyadh edo da Jeda bezalako hirien artean, eta leheno pixka bat pentsatzen aritu naiz, gaur egun zenbat Euskal Herritar ditun Arabia Saudin, niri pare bat etorri zaizkit burura, hasteko nola ez Inigo Martinez, eta duela gutxi ba, Arabia Saudi aldera joan den Kortajarena, Bai, Oiartzuarra, baina ez dakit beste baten bat ere aurkitu dezakegun bertatik, baina, bueno, badakigu Arabia Saudi herrialde polemikoa, diru asko duen herrialdea, eta 2034 urteko munduko txapelketa ere bertan jokatuko da. Bueno, 2034 urtera iristen baldin bagara, bueno, behintzat, egoera ez bai. zelako xamurra gaur egun mundu mailan, Esan behar baina, dizut hori, Imanolekin bere estafean jundirela talde eh, jende euskalduna, baina gero ere Imanolek bere taldean bertan Unai Hernández Lorenzo dauka, no, bai. Barsaren arrobian ibilitako jokaria, Barça Atletikeko edo Barça Beko kapitaina zen, Mhm. eta Al Ittihatek fitxatu zuen, okerrez banago, eta Al Ittihatek utzita bidali zuen eh, Imanolen taldera, Al-Shabaab, okerrez banago, bai, hala da. Eta bere anaia eta bera, Unai eta Unax deitzen dira, baina ez daukate inungo zer ikusirik Euskal Herriarekin, eta baina, bueno, hortxe, izenak Unai eta Unax, bai Unai futbolaria eta bere anaia Unax, ba ez dakit zergatik oso ondo, baina hala dira, beraien izenak. Arabian daude, jokatzen, Arabian ari da Unai, baina katalana dira. Akaso gurasoa eta dituen amonak izan daitez euskaldunak, ez Ba, dakit. ez dakit, ondo aztertu beharko dugu, baina bai, hor kuriosoa izitza, begiratu non bazpare banekin lako Unai Hernández hor zebilela, baina ez dakit izenak nondikan euki ez dezaken nondik norakoa, baina beraiek Malgrat de Marmen jaiota dira, eta hortik bintzat, izenak euskalduna dituzte hori bai. Bueno, ba, guazen entrenatzaile zerrendarekin, bigarren entrenatzaile batekin. Kasu honetan, Leoneko kultural taldean zebilen Kuko Ziganda aipatu behar dugu. Nafarra ere kaleratu izan zen duela 3 aste. Bertara joan zen Peru Rodríguez, Sanseko kapitaina.
Azken partidetan egia jokatu duela, baina egia esan Leoneko taldeak oso emaitza txarrak lortu ditu azken asteetan. Kuko Ziganda kaleratu ondoren ere ez du partidarik irabazi. 27 puntu dituzte eta, bueno, salvazio puntuak, oraintxe bertan 33 puntutan daude. Valladolid da hortxe salvazio postuetan dagoen lehen taldea, 6 puntura. Mhm. Beraz, ez du bat ere itxura ona Leoneko taldeak, baina esan bezala Kuko Ziganda ere duela 3 aste kaleratu izan zen. Bai, kopan nahiko paper ona egin du, Atleti eliminatzetik ere gertu bilitzen, baina ligan egia esan ez du inundiko inora asmatu, taldea eramaten, egia da, bueno, talde igo berria dela, baina, bueno, beste igo berri batzuk egin dutela ikusita, ba, oso eskas gelitu da, oraingoz kultural leonesak egindakoa, eta ba, kuko ere, ba, beste entrenatzaile bat, kalera, aurreko igandean pelota ikusten ari nintzela, Logroñoko adarraga pilotalekuan zuzenean, bertan zegoen armaietan, beraz, bueno, futbola utzi, baina hor jarretzen du pelota eta bere zaletasunak, ba, ondo aprobetxatzen. Bueno, pelota ikusteko aukera gehiago izango duen beste bat, eta hau ere bigarren mailan zegoena, Gaizka Garitano, da. Gaizka Baita ere. Garitano, duela pare bat egun adierazi zuen Kadizek entrenatzaile Euskaldura kaleratuko zuela. Oso emaitza txarrak lortu ditu azkeneko asteetan, azken 5 partidetan Kadizek berdinketa bat lortu du eta 4 porrot, bolada oso txarrean zebilen Andaluziako taldea, eta Gaizka iaz ondo ibili zen eta Kadiz playoff postu horitatik gertu geratu zen, okerrez banago, baina aurten ondo hasiarren oso bola txarrean sartuta zegoen taldea, zurrumurroak bazauden, Ipuruan ere Ibarren aurka jokatu baino lehen, agian Gaizkak hor bere azken aukera izan zezakeela Ipuruan, han ere galdu egin zuen. Eta azkenean, Andaluziako taldeak erabaki du bere kontratua etetea, eta berak ere, astelenan edota atanon aukera izango du orain Xabier Euskitzearekin batera pelota ikusteko. Bai, hau kulturalen kontrakoa, lehenengo maiatik datorren talde bat. Bueno, ez dakit, aurten hau lehen urtean jaitsi zen, oraintxe naiz gogoratzen. Baina, bueno, berez goian egoteko talde bada, eta Garitano gero oso denboraldi regularra zeraman, eta azken aldian hori. Ba, esan zeren kontrako partiduan ja Armaia entzun genuen bere dimisioa eskatzen, Eibarren kontra ere itxura oso txarra eman zuen, eta taldea erabat nora ezean zegoen. Eta derioko batezaina entrenatzea ere bai, kalera, beste bat haze bolada, negu bukaera hontan. Bai, eta bueno, orain, pelota aipatu dugula, aipatu beharko genuke Jose Mari, hau kasualitate latza izan zen, baina hortzaizen ginela, arranoak garazi partida baino lehenago, buelta txiki bat ematera joan ginen hortzaitze aldetik, herria ezagutzeko asmoz, eta frontoi parean, bapatean, kotxe puska bat gelditu zen, Euskal Herriko matrikula zuen kotxe bat, ara, norri izango, eta Xabir Eguzkitze topatu genuen hortzaizen, hau ez da broma, hau benetan gertatu zen, baina, kasualitatea handia izan zen, ez? Baxe Nafarroako derbi hori ikustera joan, eta hortzaizen Xabir Eguzkitze aurkitzea. Bai, gainera hori, esan dizut, lagun bat eukin nuen larun bat gauean Bilbon, Bilboko Euskaldunan, Saharari kantari izeneko kontzertua ikusten, eta bertan zegoela esan zidan, eta asko harritu ninduen, urrengo goizean, bera Ipar Euskal Herrian egotea, eta gero arratsaldean Euskalo beste pelota jaialdi batera joango zen, baina egia esan, kotxean kilometro de xende egingo zituen Xabier Euskitze, Kasteburu orotan, Euskal Herri osoan zehar. Bai. Partida egun hartan, derbi egun hartan, goizean badakigu Donibane Garazin trinketeko finalak zeudela, baina ondoren bere sare sozialak begiratzen ibili nintzen, eta esango nuke, ez zela kaso Donibane Garazira joan, baizik eta baigorrira joan zela libertimentuara. Bakigu festak gustatzen zaizkiola Xabierri, eta libertimendu da beti da aukera ona. Beraz, pelota ere festa handi bat da, baina festa Bai, dagoen tokian, hortxe dago, Xabier Eguzkitze. bai, benetako plazagizona, esaten dena, ez? Bai. Orain bai bigarren maila atzean utziko dugu, ondo baderitzozu, eta goazen lehen mailako taldeekin,
bertan genuen entrenatzaile euskaldun bat, guri asko gustatzen zaiguna, Euskal selekzioko hautatzaile nagusia, aurten ere, Mallorcan zebilen Jagoba Arrasate, talde, esango nuke talde oso txukuna duela Mallorcak, baina ez du asmatu Jagobak, iaz ere esango nuke talde ona izan arren ez duela asmatu jokalari horiei duten maila guzti hori ateratzea, eta azkenean taldeak erabaki du edo erabaki zuen Jagoba Arrasate kanporatzea, gaur egun jetxira postuetan dagoen Mallorca, honen haupa diogu Jagoba Arrasateri, baina pena ez, horrelako pertsona eta horrelako entrenatzaileak emaitza onak ez lortzea Mallorcan, baina futbolare Hmm. horrelakoa da, askotan ez da futbolarien kontua soilik, ez da entrenatzaileen kontua soilik, dinamika txarrean sartzen zarenean zaila izan ohi da hortik ateratzea, eta Jagobak ez du lortu Mallorcan bere taldearen mailarik onena ateratzea. Bai, lehen urtean iritsi zen Mallorcara, berak ere esan zuen aldaketa bat behar zuela, osasunen urte xinte egin ostean, eta urte oso onak gainera, eta bueno, ez zuen lehenengo txar, eta lehenengo urtea guztiz txarra egin, akaso zehose irregular ere bai, bueno, baina urten egia da, ez duela asmatu, dinamika zail batean sartzen egia da, zaila dela ateratzea ere bai, eta bueno, plantilla aldetik esango nuke Mallorcak ez daukala hainbean egoteko talderik, baina bueno, horrela ateratzezkio gauzak, jokalariak ere gehienak bere aldea azaldu ziren, bera Bai. botatzea erabaki zuten egunean, baina bueno, beraz horrek ikusten da jokalariak ere sentitzen dutela entrenatzaile eta pertsona ona dela, eta beraz aukerak ez ezkio faldako etorkizunean, baina bueno, pena orain Mallorcako abentura behar baino lehenago bukatu dela, eta sorte onena ere Jagobari, kaso ere, beste frontoiren batean ere ikusiko dugu. Bai, hor zalantzarik gabe jagoa ikusiko dugu frontoietan. Hemen Mallorcaren kasuan daigarria da ez, Muritxi bezalako jokalari bat du Mallorcak, 18 gol daramatza urten, ikaragarrizko Mm. zenbakiak egiten ari da Kosovoko aurrelaria, baina naiz eta 18 gol daramatzan, bere taldea hortxe dabil, 25 punturekin, eta noski, Mallorcak duen dependentzia Muritxirekiko ikaragarria da. 31 gol egin ditu Mallorcak, 18 Muritxik, pentsa, Ikaragarria. aurrekoan Inigo Alaieto eta Aritz Oiarbideren inguruan hitz egin genuen, bai Tudelanok eta bai Genetek badutela dependentzia haiekiko, baina kasu honetan Mallorcaren dependentzia Muritxirekin are handiagoa da. Eta orain bai, lehen mailako euskal talde batekin amaitzeko, aipatu behar dugu txatxoko duten kasua, Jose Mari. Berak aipatu zuen prentsaurrekoetan, ez zuela River Plateekin inolako kontakturik izan, oso pozik zegoela Gasteizen, baina, bueno, hori esan eta pare bat egunera, ofiziala bilakatu zen, txatxoko dutet bazijoala, River Platera, Argentinara, badakigu talde oso handia dela River Plate, baina, bueno, momentu gora beratxu batean utzi du Alabes eta Kike Sánchez Flores iritsi da talde arabarrera. Bai, pixka bat sorpresa izan da, zurrumurruak atera zirenean egia da, hori, berak esan zuela, etzekiela ezer, baina, bueno, nik uste ez zuela esmatu, zer esan, Ez. prentxaren aurrean. Eta, bueno, egia esan gogoratzen du nola iritsi zen Alabesera, pixka bat ez baian zegoen bere postua, bueno, Luis García akaso modu txarrean edo bota zuten jende guztia horren kontra zegoen, oso Luis Garziaren aldekoak baitziren, horren txatxoko dut hasieratik nahiko eszenatoki zailarekin aurkitu zen, baina egia esan pixkanaka lan oso ona egin du, eta orain taldea hor zeukanean, salvaziorako borrokan, egia esan denboraldiaren altuera botan guztia, egia esan pixkat deigarria da. Egia da ere, bueno, berak Riverren partidu asko eta asko jokatu ditu bere garaian, 89 eta 2000 eta lau artean, Zeltan egin zuen, pausa hori kontuan hartu gabe, Riverren partidu asko, eta bueno, bera River zalea da, egia da bere herrialdeko talde haundiena dela, eta bueno, oso eskaintza, tentagarria da, baina bueno, jendeak ulertuko du, ez du ulertuko, askori ere ez zaie ondo irudituko, baina, bueno, egia da lan bat ondo egiten ari zenean, oso momentu delikatuan badijoala, eta Alabes pixkat kolokan uzten du. Eta ikusi beharko da, Kike Sánchez Floresek ze lan egiten duen.
Bai, aste honetan bertan ez dakit zeba, baina sare sozialetan bideo bat atera zitzaidan gomendatuta, txatxoko duten bideo bat zen, Hmm. Kilmeseko jokalaria zenean, eta hemen ere gertatu ohi da, ez? Askotan, bueno, Realean, Atletiken, Osasunan dauden jokalariei, bueno, Espainiako prentsak galdetu ohi die, zer nahiago duzue, Barcelona ala Real Madrid. Bueno, asko ez dute ulertzen, bueno, bi talde hauetatik haratago talde asko daudela, eta ez dagoela zertan bi talde hauetako bat animatu beharrik, baina Bai. galdera hau bera egiten zioten Txatxo Kudeti, Argentinan, Quilmesen zegoenean, esan ez, zen nahiago duzu, River Plate ala Boca Juniors. Eta, bueno, orain behintzat deigarria litzateke, baina berak Boca Juniors zioen, nahiago zuela, gara hartan. Baina ondoren, Quilmesen jokatu ostean, zuk aipatu duzu moduan, ez zen Boca Juniorsera joan, baizik eta River Platera, baina bueno, horrelakoak ere gertatu dira, ez? Antoine Griezmann ere galdetu zioten bere garaian, zen nahiago duzu Begia, Barcelona gogoratzen eta dut. Real Madrid, eta berak merengea zela zioen, eta gaur egun, bueno, Madrileko beste talde batean dabil, eta esango nuke Atletico Madrileko leyenda handienetako bat bilakatu dela. Baina, bueno, hau esan da, orain bai, lehen taldeko, lehen mailako taldeak utzi, eta azken entrenatzaile bat aipatu nahiko genuke, Jose Mari, aste honetan bertan adierazi baitu Abiron Baionek, orain Bai. arte haien entrenatzailea zen Alain Poxat, bueno, 2 urte zeramatzan Baionan, badoala Abironetik, eta lik du mailan dabilen Amien taldera joango dela. Esango nuke, bueno, oso zaila dela liga semi-profesionalitan dabiltzan talde hauek, liga profesional batetik eskaintza bat iristen denean, zerbait egiteko aukera hori oso mugatua dela, ez? Eta Alain Poxaten kasuan ere, bueno, nazional bi mailatik lig dura pasatzea ikaragarrizko saltoa da, eta nik horrelako erabakiak bereziki futbol semi-profesionalean dauden jokalari edo eta entrenatzailei dagokionez, ulertzen ditut, ez? Eta hemen Abironek gauza gutxi zituen egiteko, baina bueno, lanak oso ondo egiten direnean, beste talde batzuen interesa ere piztu daiteke, eta esango nuke horixe bera gertatu dela, ez? Alain Poxaten kasuan. Bai, hau, bueno, bai, kasu desberdina da, hori, Baionan zaude, herrialdeko mailako laugarren kategoria, laugarrena? Bai, Bai. da? Bai, laugarren kategoria, eta, karo, Dijon bigarren mailako talde batek deitzen badizu futbol profesionaletik zure indik ez zaudenean futbol profesionalean, karo, sekulako baldintza aldaketa daukazu eta hor azkenian beste modua da. Eta hor bai eskaintza horiek ulertzen dut ia ukaezinak izatea. Eta, bueno, gero abentura berria da, oso aldagela desberdina topatuko du ziur, eta gero Mm. hobeto edo okerrago aterako zaizu gauza, baina horrelako eskaintzak futbolean bizi nahi duen batentzat ukaezina dira, eta pena Baiona utzi behar izan duela, baina hor aukera paregabea etorri zaio, eta nik uste bai Baionak eta bai berak eta bai denek oso ondo ulertu dutela, eta adostasun batea iritsiz, demoraldi erdian Dijonera, joan da. Amienera, joan da. Amien, bai, barkatu ezakitzatik izan dut Dijon, bai, amien. Bai, baina... Amien duela gutxi lehenengo mailan ibilitako taldea, gainera. Mhm. Bai, hemen normala da, oso denboraldi ona egiten ari da Abiron, eta lehenik eta behin taldeko golegile nagusia Robin Legendre fitxatu zuen Orlean taldeak, nazional mailatik, eta orain aldiz entrenatzailea, ez? Bueno, pena bat da, baina aldi berean oso denboraldi ona egitearen ondoriotako bat da hau, baina bueno, ikusiko dugu non bukatuko duen denboraldia Baionako taldeak, eta pixka bat Euskal entrenatzaile dagokienez, nik aipatu nahiko nitzkizuke, Jose Mari, bereziki ligan egondako entrenatzaile batzuen kasua, eta zehazki aipatu nahiko nizkizuke, aulkietan gutxien iraunduten entrenatzaileen kasuak, ez? Gainera, hemen gutxien iraunduen entrenatzailea lehen mailan, ez dakit badakizun norden, baina Euskalduna da. Euskalduna da, ez dakit, ausartuko nintzeke Lotina edo Clemente izango dela esatea, baina Euskala. Ez Lotina, ez da Clemente ere, baina, bueno, biekin badu harreman bat, ez? Gutxien iraunduen entrenatzailea, lehen mailako aulki batean, Euskalduna da, eta zehazki Ander Garitano da.
2007, 2008 denboraldian Zaragozan, horixe da. bai. Zaragozako bigarren taldean zebilen entrenatzen, dagoeneko Zaragoza krisi handi batean sartzen hasia zen, eta krisi honek gutxi gora bera 20 urte iraun ditu momentuz, eta ikusiko dugu ea non bukatzen duen Aragoiko taldeak, baina Ander Garitano bigarren taldeko entrenatzailea zen, lehen taldeko entrenatzailea ez dakit nortzen zehazki momentu horretan, baina kaleratzea erabaki zuten, Ander Garitano ezarri zuten lehen taldeko entrenatzaile moduan, partida bakarra egon zen entrenatzaile moduan, Murtziaren aurka 3-1 irabazi zuen, baina 7 egun pasa ondoren argudiatu zuen arrazoi pertsonalengatik, bueno, aulkia uzteko beharra zuela, eta horren ondorioz ez zuen taldeak erabaki, baizik eta Garitanok erabakitako zerbait izan zen, baina berak du lehen mailan egondako entrenatzaileen errekorra, egun oso gutxi egon zelako, 7 egun besterik ez. Beste bat aipatzearren, gainera oraintxe bertan Alabesek fitxatu du, Kike Sánchez Floresen kasua da. Bera 2014 eta 2015 denboraldian Getafen egon zen, eta Bai. 52 egun soilik egon zen Getafeko entrenatzaile moduan. Kasu honetan ere, direktibarekin ikamikaren bat izan zuen, polemikaren bat, eta berak erabaki zuen ere kasu honetan aukera pertsonal batengatik aulkia uztea, baina 52 egunez soilik egon zen entrenatzaile moduan. Eta azkenik beste bat aipatzearren, hau ere Euskal talde batean ibilitakoa, Marcelo Bielsa aipatu beharko genuke ez, 1998 urtean, Espainolen egon zen, baina 6 partida soilik iraun zituen, eta bapatean, Argentinatik hautatzaile izateko eskaintza bat iritsi zenean, Marcelo lagunak adierazi zuen, bueno, bere helburu nagusia Argentinako hautatzailea izatea zela, eta beraz, 6 partidaren ondoren Espainoletik alde egin zuen. Naiz eta Marcelo Bielsak baduen beste errekor bat, hau baina askoz ere motzagoa. Ez dakit gogoan duzun, Jose Mari, baina 2014, 2016 urteen artean, ez dakit zehazki ze urte izan zen, Laziok fitxatu zuen, eta 2 egun geroago alde egin zuen. Esan ez da, bueno, Gogoratzen. kontratuan zeuden klausulak eta kontratuan zeuden baldintzak ez direla egokienak, ez zegoela ados bertan idatzitako gauza batzuekin, eta Erroman 2 egun egin ondoren, hau ere, martxa. Bueno, zeu zergatik eduki du, loko ez izena, ez? Gizonak egin ditu horrelakoak, eta bueno, enuen gogoratzen egia esan Latziokoa. Marseillan egon zela gogoratzen dut, baina Latzioko oraintxe enuen gogoan. Bai, Marcelo Bielsa badakigu, bueno, bere gorabeherak ere izan dituela egon den talde horietan. Bilbon oso oroitzapen onak utzi ditu, ikaragarrizko denboraldiak egin zituen, baina, bueno, beste kasu batzuetan egia da, baztituela hain oroitzapen onak utzi, besteak beste Erroman. Bai, egia esan, azken hailake hauteskundeetan Belberde edo bera esaten zuten izan zitekela berriro Atletikoko entrenatzailea, eta azkenian Belberde itzuli zen, eta, bueno, ez dakit orain gaur egun nola hartuko zuen Atletikek Bielsa, urte asko pasa dira bere azken denboralditik, eta, bueno, entrenatze behena, baina oso tipo berezia da, eta nik uste ere, ez dakit, horietako bat izango da ez, edo maite dezun pertsona, edo gorroto dezuna ez dakit, ez zaitu lasai utzeko. Bai, bueno, munduko kopan ikusiko dugu, ea zer egiten duen Uruguayekin, Uruguayeko hautatzailea baita. Eta, bueno, pixka bat munduko kopa segundu batean aipatzearren, gaur bertan adierazi du Iranek ez duela parte hartuko, printzipioz munduko kopan. Badakigu gaur egun estatu batuen eta Iranen arteko tirabira geopolitikoen ondorioz nola dagoen mundua, eta noski munduko kopa, Kanadan, Mexikon eta estatu batuetan jokatuko denez, gaur bertan Iraneko kirol ministeritzan ari zen den buruak adierazi du, Iranek ez duela gaur, 2026an egingo den munduko kopan parte hartzeko asmorik, beraz ez dakit zer gertatuko den, baina ikusiko du, bea Iran azkenean badoan ala ez, eta ez badoa, ze selekziok hartuko duen parte haien ordez. Bai, orain martxoan hilaren bukaeran ditugu
falta diren errepeska guztiak, bai Europakoak eta baita Mexikon egingo den txapelketa txiki hortan askotan aipatu duguna beste konfederazioetako taldeekin, eta behin betiko erabakitzen direnen multzoak, ba ikusi beharko da, zer gertatzen den Iranekin eta zer erabakitzen duen FIFak, FIFA eta ez dut gauza hundirik espero eta ikusi genuen ja zozketan, mundialeko zozketan, ba bueno, Donald Trumpi eman ziotenean FIFaren bakearen saria horrelako txoegeri bat, ba nila hor, Bai. dena ikusi nuen, beraz, auskalo, ea nahiko nuke, Iranek jokatu alizatea, baina, bueno, ikusi beharko da hori, baino ara, aratago dijo hau, eta ea konponbideak Leicester bilatu daitezken. Mhm. Horixe da, gaurkoan programa pixka bat motzagoa egingo dugu, azkenean momentuz ez gara hontaz bizi, Josemari, akaso Laster bai, patrozinatzaile baten bate lortzen badugu, hasiko gara hontaz bizitzen, baina pixka bat azkeneko asteetan gauza asko pasa direnez, labur-labur aipa dezakegu, erre kopan jasotakoa, ez? Reala berriz ere finalean izango da, akaso zu eta ni ere izango gara finalean, nor daki, Kaso, bazkideak garenez apuntatu gara zozketara, eta zorterik horren hau paizut, Josemari, ea elkartzen garen kartujako zelaian. bai, espero dugu, ez? Azken asteetan gehien aipatu den kanporaketa izan da, ez? Euskal Derri hori, San Mames eta San Mamesen jokatu zen alenik eta Geranoetan. Esan genuen Euskal Taldere bat egongo zela finalean, beste urte betez, azken urteetan desente izaten ari dira, baina bueno, nik uste Reala merezimendu osoz izango dela final horretan, nagusi izan zen San Mamesen, naiz eta utxeta bateko emaitza motza lortu zuen, eta noetan, nahiko partio kaskerra egin arren bien artetik, Reala merezimendu finalera. Eta bueno, Atletico Madrilen kontra jokatuko du, horrekoan ligan ezin izan ziola irabazi, baina Kartujan beste partido era bat desberdin espero dut, eta ea mataratzoren taldeak altxa dezaken, beste garaikur bat. Bai, ni ados nago zure analisiarekin, esango nuke Atletik saiatu zela eta bereziki Anoetako partidan lehen minutu horietan asmatu zuela nola presionatu eta nola egin aurre Realari, baina Realak ere, bueno, nahiko azkar erreakzionatu zuen eta 10-15 minututik aurrera ere jakin izan zuen partida pixkat gehiago kontrolatzen eta naiz eta ez zuen egin partida oso ikusgarria Mataratzoren taldeak, esango nuke oro har oso kontrolpean izan zuela partidua eta behintzat sentsazioa hori zela. Realak ere ez zion min handirik egin Atletiki, baina bueno, markailua alde zuen, kontrola haiek zuten eta Atletikek arriskatzeko beharra zuen, baina hala ere talde zuri-gorriak ez zuen aukera gehiegirik sortzeko aukera hori izan eta azken asteetan naiz eta ligan emaitza onak lortu dituen Valverderen taldeak sentsazioak orokorrean hauek dira, ez? Bergamon Atalataren aurka irabazi zuen eta bazirudien hori mugarri bat izan zitekeela denboraldian, geratzen zen guzti horri sentsazio honekin aurre egiteko eta kaso kopan ere finalera iristeko, baina lehenik eta behin txapeldunen ligan etxean azkeneko jardunaldian ezin izan zuen garaipena lortu, kanporaturik geratu ziren eta ondoren kopan ere Realaren aurka hemen niretzako gakoa San Mamesen oso partida ona egitea zen eta markagailuan aurretik joatea Anoetako partidara ez zuen lortu, Reala lortu zuen garaipena San Mamesen eta ondoren etxean emaitza ez da zuraldekoa, esango nuke horrelako kanporaketa batean, naiz eta ez zuten balio bikoitza kanpoan sartutako golek, askoz ere zailagoa zela ez, Anoetara joan eta bertan irabaztea. Beraz, horixe, esango nuke Reala merezimendu oso ziritsi dela finalera, eta ea finalean Atletico Madriden aurka, ikusiko dugu Atletico Madriden ze bertsio ikusiko dugun, jokalari oso onak baititu, baina egunaren arabera, bueno, bertsio bat ala bestea ikusi dezakegu, baina esan bezala, Realarentzat ez da partida erraza izango, ez da gutxiago ere, finalak ez direlako inoiz errazak, baina, bueno, ni Realzale bezala, bueno, benetan pozik nago, lortutakoarekin, eta ea Sevillan, esan bezala, Kartugako armaian elkarri guzteko aukera du, Josemari. Bai, espero dugu, han Sevillako kaleetan zehar elkarri guztea, eta final bat ikuslea egin bizitzea, Realzaleak bizi genuen azkeneko finala ikuslea gabi izan baitzen, eta Atletico Madriden inguruan esan duzuna, begira ze partiduen egin zuen Joanekoan Barcelonaren kontra, bueltan ikaragarri sufrituta, 3-0 galduta.
lortu zuen finalera sartzea. Atzo txapeldunen ligan bost sartzea lortu zion Tottenhami, egia da azken urteetako Tottenham eskaxena dela, baina bost gol sartu behar dira, final zortzinetan txapeldunen ligan, eta ikusi beharko da, hilabete eta gutxi barrut ze bertsio eman dezaken bai Realak eta bai Atletico Madridek, baina bueno, Realak irabazteko aukerak baditu nik uste, ez da favoritoa, baina ez da ere askoz talde ahulago Atletico Madrid, beraz ilusio eta esperantza guztiarekin, ba, Sevillera joango gara, Real zale guztiok. Em, Oraintxe saioa izten joan beharko gara, Jose Mari, baina bukatzeko nik galdera bat planteatu nahiko nizuke. Ez Ados? dakit gure entzuleek badakiten zein izan den Realak sarrerak zozketatzeko irizpidea, baina oso azkar azalduko dugu. Lehenik eta behin irizpide bakarra ezarri du. 25 urte baino gehiago modu jarraitu batean bazkide izan diren horiei aukera eman die finalerako sarrera bermatzeko, hau da hauek inskripzio bat eginez gero dagoeneko sarrera ziurtatuta daukate, eta aldiz, ba, gainontzeko guztiek beste irizpiderik gabe, ba, zozketan parte hartu beharko dute. Momentuz atzo adierazi zuen Realak 20.000 pertsona dagoeneko apuntatu direla zozketa horretara. Zozketa horretan 20.000 horien artean zuetani gaude, Jose Mari, biok bertan gaude. Baina ez dakit irizpide hori ona iruditen zaizun, ala zuk beste irizpideren bat ere jarriko zenukeen, eta bestetik lehenago ere kamaratik aipatu dugu, Realak beretzako konpromisoentzako, eta bueno, haien patrozinatzaileentzako 4.000 sarrera gordiko dituela, guri gehiagitxo iruditzen zaigu. Bai, bueno, lehenengo irizpidea 25 urtea pena, nik 23 urte dara matelako, bazkide Ara, dela, okerrez ara. banago, 22, 23, baina bueno, hori ondo iruditzen zait, Mhm. bazkideak, azkenean nunbaiten jarri behar zen muga edo zerbait, eta bazkide bezala hainbeste pertsona, hainbeste urte darman pertsonak edo jendeak, ba, merezi du jarraitzea bere horretan, akaso batzuentzat azken aukera da errolako leku handi batera joateko, eta bueno, horiek izan dira betianik Realaren zale nagusiak, gero pixkanaka joan gagera gazteagorak garenak sartzen. Bueno, gero ere akaso kontuan hartuko nituzkenik akziodunak, ze hori askotan taldearen edo klubaren sostengua dira, eta Mhm. iruditzen zait inoiz, ez direla kontuan hartu ezertarako ere ez. Eta, bueno, eta oso gai zaila da, oso egiteko, Bai. badakit pertsona jendesko joan nahiko du, baina bueno, eta gero bai, klubaren konpromisentzako 4.000 sarrera, aipatu duzun bezala gehiagi iruditzen zait, ez dakit nondik ateratzen diren 4.000 pertsona hor, baina bai niri hori bai iruditzen zaitela askotxo eta jende asko kanpoan gelituko dela, ba, 4.000 horiek joan alizateko. Eta bai, bazkidek nik inor baino lehentasun handiagoa daukatela iruditzen zait bai. Ba horixe, hortxe gure iritzia, utzi iruzkinetan ere zuek entzuleok zuen iritzia, gustatuko litzaiguke irakurtzea. Eta hautsi izan da gaurkoz guztia, oraindik ere hortzaizeko ajearekin, saio motza gaurkoa, baina beti bezala plazer bat izan da Jose Mari, gaurkoa motza, ona ezakit, baina hurrengo astean gehiago eta hobeto. Hala da, bai, etorriko gara, Euskal Taldeen gaurkotasuna, Txapeldunen Liga, Mundialeko errepeskak, baditugu gaiak jorratzeko, beste kuriosidade ematere etorriko zaigu, beraz, pres hau ez da galitzen, eta gu ere ez, eta gogoz, geroz eta gogo gehiagorekin. Ba, eskerrik asko eta hurren arte, Jose Mari, izan untxa, agur agur. Baloiaren atzetik doaz hogeita bi Jokaldi bikainak da hamaika bai